zaitzen etorri egiten dira zen, euskara. Artzen dugu usaila txagena zen, afaria luze dira, elekareari dira, izkuntza guzieta, eta gau gurek izan guziako lagun bat ere, eso, apuntuko da bera berentatzen gurean, eta gengain dira bilena, eta gurekin dugu ere, Samara Belte, beraz, beriako kazetaria, eta bera, bidea baita, beraz, hamabian eta hamabostian, eta hamabostian bereziki, han, kurdistanean, esplikatuko du berak, eta egin zuen, reporta iluze bat berrian, ala gu ezagutza egin ginoen ordean, hango historietaz eta Samararen ari denbora berrian. Bapen ez egin zera. Eta, ordean, gaurko esunieta, bat izen bezala, ondo bai gertatzen da, baina, urduak, gaztatiak dira, Gugu baitu gugu gizta du baititik, gugu egitzen gora. Gugu egitzen gora. Gugu egitzen gora. Lau dira. Lau dira. Entoz ere esako da, denen kompatzia. Beste den kompatzia. Entoz ez. Kusiko dugu gau guan. Hala. Oda, menetoraz, esok esplikatzen handu Nekin mintzatuko den, eta gero hitza emanen du Samarari. Bera, prestatu du piskar gauza artikulatua. Artikuloak egiten baitaki. Eta gero, kaso, bere lekuko tasunak egiteko dago, gauen barna edo gaualdiaren bukaera. Ba, espero mundi esker agarik elkarteko egon bidatzagatik, badakit. Ostegun niluntetako itzordua historiko batera da. Eta, bueno, bizi egiten dugu xo ez, historiaren parte txiki bat osatzea. Nik urdistanen, bialdiz izan naiz, lehenengoan bidaiari galdu bezala eta lehenengoan kazetari bezala. Eta, bari beste perspektiba bat emango dizuet, behar bat pixkat orokorragoa, politikoagoa ez, ulertzeko edo pixkat, ideia orokorra egiteko zeintzuk dira kurdo, nubizu dira, zertan garbitza ez. Eta, gero aukera izango zuen, bueno, presok ere, egingo ditu ekarpenak tarteka, bere lekuko zarek, edo pixkat berak bizi duen etikan ez. Ideia orokorra bezala edo, mapa bat jarri dizuet ikusteko, kuruan nola duen banatuta, ez? Esan gerezake, geografikoki lauzan daudela banatuta, batzut ere, Armenia normalean ez da kontatzen, zorko komunitate hori nahiko diferentzia delako, baina, beste lau estatuak, bakoitzak, bueno, dezente, baldintzatu du bertako komunitate kuruaren garapena. Alde horretatik, nabarmendu behar da, nabarmen ikusten da, kurdu gehienak bizi direla iparraldean, Turkiaren menpeko lurralde horretan. Eta bertan sortuak dira baita ere Kurdistango mugimendu politikoa garrantzitsuenak nazio askapenari begira. Nagusiena, geroago sakonduko duguna gehiago, ez PKK Kurdistango langileen alderdia. Ipar Kurdistanen sortua da, bueno, zehatzago Turkian, Ankarako unibertsitate batean sortua da. Ipar Kurdistan edo Turkiaren menpetik askatzeko, ez, bere garaian. Irango zatia, gainerako guztia, baina lehenago banatu zen Kurdistan ditan, gola, ben esan ditula, zazkiren gozu, zazkiren gozu, zazkiren Zortzigarren mende hasieran banatu zen, baina guztia otomandar imperioa zen ez. Iranen oraintxe bertan kurduek ez daukate inolako aitorpenik. Daude erabat baztertuta estatuaren aldetikan, eta nabarmena da Iranera bidaiatuz gero, nian... Zinia eta mabian izan izan Irango Kurdistanen eta nabarmena zen aldea, ez? Irango gainerako hiri ez zagarapen maila zaukaten edo eskualde eta Iranen menpeko Kurdistan zegoen erabat abandonatuta zentzu horretan, ez? Eta horrek ez darri du, sozialki ala ere oso kohesio handia daukatela hango kurduek ikasi dutelako nolabait independenteki funtzionatzen, beraientzako funtzionatzen ez duen estatu batetikan deskonektatuta. Eta esan gurek hori nubri batean gertatu dela baita ere Sirian eta baita ere Turkian, ez? Nolabait, estatua saiatu izan direnetan kurduak
abandonuaren poderioz, ez, eta gutxi estearen ondorioz, baita ere intimidazio politikak eraman dituzte aurrera, daurrez gatian kolonizazio politikak baita ere, adioz Turkian herritar turkuak Kurdistanera eramaten zituzten kolpe militarraren ostean, bertako herritarrak nahasteko eta nolabait bertako izaera kurdua ere disolbatzeko. Ikusi dena da, lekuetan azkenean ikasi dutela nahiko modu autonoman funtzionatzen. Eta behar bada, guzti horietatik gehiena bere izan dira kasua izango da Iratekoa. Irateko, nahiko eskurote honetan, hor, gertatu zen izan zen, 2003an estatu batuen inbasioekin aliatu zirela kurdu batzuk, eta arrezkero daukatela de factoko autonomia bat, ja estatu independente bat da. Horregatik esaten dut, geografikoki lautan banatuta dela kurduak, baina gero ikusiko dugunez, ideologikoki bi bandotan bezala bereizita dela esan daiteke. Gero bera gehiago esplikatuko duzue, Ipar Kurdistanen Turkian nola bizi izan duen, ni gehiago sartuko naiz, gehiago ezagutzen dudalako baita ere Irateko zati hori. Orain dela bi urte han izan nintzen, kazetari bezala, erreportaje batzu idatzen. Eta Irateko zatia nahiko bitxia da, bertan agintzen dutelako kurduek, baina kurduen artean ere nolabait esateko daude bi korronte nagusi edo, ez? Alde batetik legoke korronte ezkertiarrago bat, nazio askapenera gehiago lotuta dagoena, sortu zena nagusiki PKK-rekin batera, ez? PKK-rekin sortu zen gerrilla marxista, leninista, klasiko baten moduan, 1950ko hamarkadan, unibertsitate giroan eta errezkero, bueno, gerrilla izan da, baina baita ere lortu du eragin politiko eta sozial oso handia, ez? Eta bakarrikan bere alderdi armatua, duzik eta baita ere, ba, alderdi politikoak dauzka, oso errotuta daude Ipar Kurdistango gizarte zibilean, eta hori egunerokoan ikusten da, badirudez, nola dauzkaten, ba, bertako negozioak antolatuta, ez? Eta dauzkate, sare kooperatibo oso zabalak, batzordetan antolatzen dira tokiko erabakiak hartzeko, eta dira oso referentzia garrantzitsua. Irakeko zatian, nagusi direnak ez dira beraiek. Dira kurdu, nola esango dizuet, kontserbadoreago batzuk edo, ez? Berra da eskuindarragoak, askotegiago, bueno, mendebaldeko idea neoliberaletara begira daudenak, eta bekuz. Bai, beraien burua ere gaitzen dira, ez? KDP da, ez alderdi nagusia, Kurdistango alderdi demokratikoa. Hauek aliatu ziren 2003an estatu batuen inbazioarekin eta horri esker atera zuten probetxu handia inbazioa hartatik eta errezkero daukate kudeatzen dute lurraldea ia herrialde independente bat izango balitz bezala. Adibidez, pasaportak beraiek ematen dituzte. Defentsa ere beraiek antolatzen dute beraien lurraldean. Ia guztia kontrolatzen dute, salbu eta petrolioa. Petrolioa Iraken Bagdaden zentralizatuta dago eta hori esportatzen. Baina uste dut horrek ideia nagusi bat ematen digula. Eta gero Siriako Kurdistanen, egia esan zati handiagoa da, bat ez ere gaur egun gehiago kontrolatzen duelako. Siriako Kurdistanen gerra lertu aurretik kurduak ere oso baztertuta zeuden. Bashar al-Assaden agindutean askok ez daukaten Siriako herritartasunik ere, ondorioz pasaporterik ere ez, kurdueraz ikasteko zaitasun handiak zuten behin ere. Eta, geroago esplikatuko du, baina gerra lehertu zenean, besteak beste, hor izan zen lehenengo kurduak bere ala mobilizatu ziren, nolabait gune horiek segurtatzeko, ez? Eta horren ondorioz gaur egun lortu dute erabil gune handiagoa gutxora gara iparraldean. Azalduko du nola sortu zen Kurdistango Mugimendu Nazionala eta bereziki zentratuko da KDP edo Iraken mendeko Kurdistan hartan agintzen duten kurdu horiek nola iritsi diren orain daukaten ba, autonomia eta ia independentzia hori izatea. Zegarren modararen ostean, 1946an, aldarrikatu zuten Kurdistango Errepublika Autonomo bat hortxe Irak eta Iranen arteko mugan maja bateko errepublika deitu zitzaiona. Hamaika hilabete bakarrik iraun zuen, ze hasieran sovietarren babesa zeukaten, baina gero erretiratu zirenean Iran sartu zen eta errepublika
desegin zuen. Errepublika hartako presidentea, zena zuen Mohamed Kazi? Mohamed Kazi. Eta lehenengo ministroa zen Barzani familiako kide bat, Mustafa Barzani, gaur egun Iraken mendeko Kurdistanen agintzen duen Masud Barzaniren aita. Ez dutenen Masud Barzani jaio zen 46an baita ere. Eta ikusita Errepublika hura gainera zihoala, presidenteak aholkatu zion ies egin zezala geroago indarrartuko zuelako berriro mugimenduak. Bizi izan ziren erbesteratuta Sobiet Batasunean, esan zioten itzultzeko 80ko hamarkadan, baina uko egin zioten formalki itzultzeari eta sortu zuten gerrilla mugimendu bat, izango zirela Peshmerga deitzen ziren garaia hartan, eta gaur egun dira Hego Kurdistango baia armada ofiziala, gobernuaren armada. 2008 bitartean gatazka handiak izan zituzten Saddam Husseinen gobernuarekin, sarrasitu zituzten askotan eta tarte horretan 180.000 kurdu edo hil zirela kalkulatzen da. Ariketa estatu bat duak Saddam Hussein. Baina Irakeko gerraren amaieran edo 2003 horretan, zuten segurte garrantzitsua izan zela, sortu zelako horrelako segurtasunaren mu bat, Iraken gainetik eta bat ere Iraki paralean, ezin zela gerra bioirikan pasatu, ez? Eta horrek albidetu ziola PKK-ari garai hartan batez ere Sirian eta Libanon jarduten zuena, gatazka bat izan zuela Siriako gobernuarekin Turkia zizelako mehatxu egiten, perdon, nonbaitera mugitu behar izan zuten eta Irak iparraldea leku honazten horretarako nolabait libre ez dagoelako eskua hartzen militarretatik. Barrezkeroz nolabait, hemen dut, mendilerro garrantzitsuenak, eta hemen alde batetik kandil mendiak daude, oso garrantzitsua direnak, eta gero hemen gorak ere bai, ez, mugan. Eta zati guzti horietan, nolabait, ez da rizten PKK, eta... Bai, horiek izan ziren egin zuzen ere duela bi urte ni joan nintzenean imendi horietara joateko aukera izan nuen, gaur egun bertan, Iraken menpeko Kurdistaneko iparralde hortan, entrenatzen dira PKK-koak. Berak ez du azaldu, baina esan beharra dago, nolabait, Barzaniren kurdu haiek, ez, Nafarroako Errepublikatik zetoztenak, gaur egun bihurtu direla oso boteretsuak. Eta ezarri dutela alako botere esparru nahiko sektario bat Iraken menpeko Kurdistanen, dauzkate harreman komertzial oso handiak estatu batuekin, mendebaldearekin, baina baita ere Turkiarekin. Eta horren ondorioz, PKK-ak dauzka traidoretzat. Daukate harreman nahiko itxiak, ze alde batetik nahi dute batasun nazional bat, nola ikurdu guztien arteko topagune bat, baina gero aldi berean ikusten dute interesek talka egiten dutela erabat. Ez? PKK-aren proiektua da askoz anti-imperialistagoa, ezkertiarragoa, nahi baldin bada, ez, autonomiaren aldekoa eta batez ere Turkiaren kontrakoa, ez, eta ikusten dutenean beste kurdu batzuk beraien naziokide, ba, aliatzen direla Turkiarekin, hor egon dira gatazka asko, eta egon dira gatazka armatuak baita ere bien artean, PKK-ak egiten duelako gerrilla gerra, eta KDP konezkero daukalako apesmerrak bere garaian gerrilla zirenak, gaur egon dira polizia oso sendo eta zarri bat, ez, ia bere soldadua duzela dira. Dena den, gainerako lekuetan PKK erabat debekatuta eta jazarrita dagoen bezala, Iraken tolerakoak dira, batez ere mendietan. Nola behin mundu guztiak onartuta dauka, mendi horiek daudela PKK-aren kontrolpean, eta bertan dauzkate beraien basek eta bertan entrenatzen dira, gero ba, zabali dauzkaten fronteetara edo joateko. Eta guk aukera izan dugu beraiekin egun batzukan igarotzeko, eta batez ere emakumeen armadarekin. Ze PKK-ak daukat, ez dakit munduan beste gerriari badagoen, PKK-an emakumeen independentekin antolatuta daude 1900 eta 1945. Militarki, nolabai daude bi egitura paralelo, eta bakoitzak egiten ditu lan guztiak, baina independentekin, ez, orduan ez da, sukaldaritza lanak, bakoitzean bereak, ez? Etxeko lanak, jasotzenak ere, bakoitzak bereak. Eta baita ere, entrenamentu militarrak eta bestelakoak. Gara bat independenta da, eta gero operazio jakin batzuetan, bat egiten dute, ala behar denean. Gugu aukera izan genuen bere egin egoteko, eta, bueno, argazki bat zuk ere erabutsiko dut. Gugu aukera dut da. Bueno, hau egin dira...
lasai. Bendigan. Ba, gutxi dira, eh? Kasu honetan ziren oso neska gazteak, lehenengo aldiz, mendira joanak zirenak, noski, kanpokoak izan da, eta kartetariak eta nolabait gune seguruen eta eraman gituzten, ez? Orduan ziren oso gaztetxoak zirenak eta justu entrenatzen ari zirenak lehenengo aldiz. Kasu honetan, elkartu ziren horrelako diana baterako, ikusten duzu datzean gizonezko talde bat ere badagoela. Eta, gero, hau dira zibil batzuk, ez? Ean mendian zibilak ere bizi dira. Eta interesgarria da, bekarrak egin duen ibilbide ideologikoa aztertzea, ez? Esan, gaur egun, bere burua gerrilla feminista atzatauka eta irmoki defendatzen du emakumeek autonomoki antolatuta egon behar dutela. Ez hori gerrillan, bezik eta hori gero islatzen da baita ere beraien egitura politikoetan, alderdietan, kontrolatzen dituzten udaletxeetan baita ere, adibidez, daukatea arau bat, presidentzia kargu guztia dira bi pertsona osatua. Orduan, alderdiko presidentzia beti izango da emakumezko bat eta gizonezkoa. Herriko alkatea ere izango da beti gizon bat eta emakume bat. Eta bueno, daukatea oso egitura interesgarria alde horretatik. Dauzkate baita ere, mendietan esplikatu ziguten gizonak ezteko ikastaroak, ez? Feminismoan eta berdintasunean ezteko. Zerda nahi dezuten, norbait aldi mazegoen, demora asko, frontean, fusilari helduta bere herria defendatzen, bera egiten zuten hartu, da, venga, bila bete mendira, feminismoan ondo ikastaroak, eta gero hartuko duzu berriro fusila. Eta horrelako lanketa bat egon da, urten poderioz, eta gaur egun, bueno, guk egia da ikusi genola bakarrikan pasamenen denbora emakumezkoen dagoela egin, ez? Baina guretzat izan zen oso ikusgarria sentitzeak beraien nola harremantzen diren, ez? Beti daukazu ideia hori ba gerrillariarena ba, sakrifizio handia egiten duena, ez? Nemira jotzen duena bere herria askatzeko eta ez denboraldi bat pasako dut mendian, baina gero itzuliko naiz eta egingo dut bizitza normala. Eta beraiekin hitz egiten genuen, eta ez zegoen horrelako estresa bai puntu bat, beraia ezten dut, jabetzen dira ze arrisku daukaten, ez? Baina jabetzen dira bai bere ezten hartzeko gai direla, eta horrek ematen dira horrelako segurtasun bat, eta beraiek esaten ziguten, ez gara mendira etorri demorak baterako hemen pixkaz gerra egin, irabazi edo ez, eta gero itzuli gizarte zibilera, eta berriro familia klasikoetan, berriro bestein menpe, berriro sukaldera itzuli, esaten zuten ez? Mendira etorri gara bai herri askatzera, baina baita ere gure gu askatzera ere, ez dut esan zuten. Hemen sortzen ari garen harremanak dira benetan kidetasunezko harremanak, ez dut dira gizarte zibilean askoz menpekoagoa ginateke, eta hemen ikasten ari gara libre izaten zentzuetan. Eta berain arteko tratua ikusita, egia esan, bueno, puskatzen zaio bati, ez, gerrilari, gudari, gogorroren, bueno, ideia asko. Ikusi beharko litzateke, gizonezkoen gerrilan ere, antzera lantzen dituzten, ez? Nik uste dut hor, behar bada, oztopo emozional diagoak edo egongo direla. Baina alde hortatik oso dara zen, hau adibidez, bueno, bizkar ez dago, baina hau zen, emakumezko gerrilako lehenengo txoferra. Da, ematen dut txorakeria bat dela, baina ez dut imaginatu, mendi lerro eta aldoi bat, eh? Eta bideak dira, estu-istuak, kanpaleko jartzen dituzte, aste batzutan leku batean, gero mugitzen dituzte, mugiko gaitu ez dira finkoak, zakuekin eta egiten dituzte. Zerek da bizki bide horiek, oso jende gutxik, ez? Zorduan txoferrak oso garrantzitsua dira berean, zer. Eta hau oso garro zegoen, eta gaina momentu hortan esaten ari zitzegoen, dogira, nina iz hau duena kontrolatzen duen, dene mamako benean. Eta ez diren oso gaztea baita ere, orduan, beraien artean ere oso gira ona sumatzen, no? Gero ia da, beste, baina hauek ez zeuden frontean, ez zeuden gatazkan sartuta. Ikusten dituzuenean Siriako irudiak eta hor bai ikusten da, bai esateko gogorrago prestatutako jendea dela ez. Baina interesgarria da egiten duten lan ideologikoa, lan militarra zonain, ez? Azkenean beraiek, esaten dutena da, beraiek oso eredu gari sentitzen dira, gizarte zibilaren zelta, gita referentzia bat direla, eta duan, esaten dute, ba, guk sinesten duguna, ez badugu indarrean sartzen, gero nola esan behar diogu gizarte zibilari ba, sare kooperatibotan antolatzeko. Edo nola antolatu behar ditugu, bere gauzkate gizarte zibilan adibidez, etxean tratu txarrak jasan dituzten emakumeentzako lanpostuak sortzen dituzten
kooperatibak, adibidez izan daitezke, jatetxeak eramaten dituztenak bakarrekan emakumeek. Eta da, propio horretarako sortutako espazioak daude, ez hori. Nolabait, hemen egosten den guzti horren badauka era batea edo bestera bere isla gizarte zibilean. Eta, bueno, bera beharra da pixkat eskeptikoagoa da mugimendu honekin, guri asko gustatu zitzaizkigun ikusten egiten gauza bat zuen. Hori pixka bat orokorrean ulertzeko, ez, kurduak nola den manatuta, zeintzuk dauden, eta orain sartuko gara azken urteotako garapen politikoan, ez, zertakari eta nore ja, prentxan oso komplikatuan bat entuen hori, ba, saiatuko gara denik eta esurtuen esplikatuan. Hau adibidez, da, beraiek han mendian zeukaten hilerri bat, beraien martiriak oroitzeko, eta hemen ikusten duzen hau adibidez, zan gerrilari abeslari bat, beraien zat oso garrantzitsua. Baina mendira horiek azkenean datoz da gerrilla marxistaren estabatuan ikuste eta ziratik. Baina egia da beraiek adibidez esaten zuten dogma bukatu egiten zituzten zentu horretan. Esaten zuten hasiera batean nolabait zean gauza oso idealista bat, ez nolakoa izan behar dugu eta ez bukatu behar dugu erlijioa eta erlijioa da herriaren opioa eta horrela. Egitzen momentu bat esaten zuten, aurrola gauzak aldarrikatzea da realitatearen kontra jotzea, esaten zuten, gure familiak fededunak dira, izatea fededunak da, utzi zateari nahi duen fedea eukitzen, baina babesa izate da, nola baita beste gainerako gauza guztietan, ez da joango hori egiten dugunaren kontra. Bai, baina egun bat ez ukan dute erreitxuan bat horiek. Zer da? Egin bat ez, mila egin bat, berroita hamar urtzei bat zuten erlizione bat, zer erlizione zen. Bai, ez edi bada hor beste erlizione bat. Daude, desberdinak daude, sekurduan barruan badagoa dikindezere komunitate bat dela alebita ditzen da, eta horiek ziren nagusiki, hasiera batean esan guk kristauak zirela, baina gaur egun ere dauzkate pixka beraien tradizioak. Gero daude baita ere jezidiak, kontatzen direla erlijio bere izi bat bezala, baina azkenean erlijioa esaten zaioan ikustat askotan dela direla tradizio desberdinak, bat askotan esan edo. Eroko ospakizun desberdinak, berra da, erlizu bat desberdinak, baina ez dut esango ere hainbeste, osea, guzti horren gainetik batzen dituena, nolabait ala ere badagolako kurdu izaera bat, eta uste dut historian zehar kurduek ikasi dutela, edo behartu eta sentitu direla, beraien erlijioa pixka bat bigarren mailan ustea, beraien nazio bat asun horri euste arren. Konturatu zirelako, erortzen baldin bat ziren, banaketa horietan, balduak zorduela edo, ez dutuan. Esango nuke, orokorrean, erlijioak ekialde hurbileko inguruko herrialdeekin alderatuta behintzat indar gutxixiago daukala konkistan eta horren esango zuen. Siriako gerrara jatuko gara 2011an kokatzen gara baina. Siriako gerra lehertzen da, hasieran batzere Damasko eta ez, lortzen dira burura. Kurduek zer egiten dute Siriako gerraren hasieran. Beraienak dira lurrak, beraien bizi direnak, direla iparraldekoak defendatzen hasten dira. Esaten dute beraiek, niz nengoenan, baina esaten dute nahiko erraz aterarazi zutela Bashar al-Assaden armada Siria iparraldetik, lurralde kurduetatik. Ez dela egon horrelako gatazka oso doitua, ez behar bada Siriako armadak ere nahiko lan bat zutelako nirako lurraldearekin.
Nahiko hasieratikan kontrolatu zituzten hiru gune. Zer bakarrik kanpo gani dago jarrita, baina dira Afrin, Kobani, eta pixkat Arago Jazira. Arrezkero, azkenengo urteetan, eta bat zera hasierako hiruretan edo, lortu zuten hori nahiko ongi defendatzea, eta lortu zuten ere bizitza martxan jartzea bertan. Antolatu zituzten ekonomia, antolatu zuten berriro, adibidez fabrikak, kooperatiba batzuk, bueno, beraien ideologia horren arabera. Eta saiatu dira, pixkanaka, beraiek proposatzen duten eredu politikoa indarrean sartzen. Lehen ez eta izatu, baina PKK jaio zen asmo independentista nahiko garbi batekin, ez? Kurdistan oso eta aske bat zeukan inguruan. Eta azkenen gortetan, 2000 garren urtetiko ona, gutxuera bera, hori aldatzen joan da. Horain aldarrikatzen dutena da, beraiek konfederalismo demokratikoa deitzen diote, eta izango litzateke nola egiteko de factoko autonomia bat bertako herri desberdinen artean antolatuta. Nola egiteko esateko, beraiek onartzen dute, adibidez Sirian, esaten dute, ze zentzu dauka lurralde honi Kurdistan deitzea, baldin badakigu kurduak ez barelean nabizien garen bakarra. Daudela beste herri batzuk ere, ez? Daudean siriarrak, turmenak daude, talde txikiagoak. Guk honi Kurdistan deitzen baldin badiogu, egingo dugu beste estatua gurekin egin zuten berdina. Orduan, proposatzen dutena da, nola baiteko, ba, bueno, taldekatze bat, ba, siriarrak beraien artean antolatu, kurduak gure artean antolatu, eta sortu espazio batzuk, no? Tokatu gaitezken. Eta adibidez, espazio horietako bat da, ba, defentsa. Egia da, Siriako lurralde horiek nagusiki kurduek defendatzen dituztenak. IPG, IPJ, emakumeen eta gizonen armadak izan desberdinak euskaterako, eta PKK-arekin lotutako armada bat. Horiek, orokorren kurduz osatuta daude, eta beraien defendatzen dituzte, eta bertako herriek ere beraien defentsantzat hartu dituzte. Zentzu horretan, bai beraien direla nagusi, eta pentsatzen dut, bertako gobernu ditura horietan, orain abitu dituztenetan, nagusiki kurduek agintzen dutela, ez? Baina, gira da, egin dutela aldaketa hori nolabait, bertako aniztasun etniko eta kultural horren hori aitortzeko, ez? 2011ko urrengo urteak dira hori. Gero Estatu Islamikoa agertu zen eta hemen nahi gauzak ja nahazten hasi ziren asko. Zuek, lehen ikusi dezuta ez, baina Siria Turkiarekin egiten du muga. Turkiari hasieratikan ez zitzaion batera gustatu kurduek bertan beraien lurraldea sortzea, eta gainera kontrolatzea eta ikustea hor zerbait martxan zegoela, ez Siria zegoen ere gaudia diarazita orientatu berago ba, Alepo eta Etiopean eta zen ezan horretan, eta bidaldean kurduen lurraldeetan nahi kontu egiten zuten gauzeak ez. Eta Turkiak ez zonean nahi zen, Irakeko mugan kurduak eduki, eta gaina Siriakoan ere bai, ez? Eta ia, hogateko muga guztian, hor. Orduan, hasi zen, hasieratikan hori boikoteatu nahian. Hasieran ezin zuen zuzenan esku hartu, zen oski, beste herrialde batean esku hartzen hasiko zen. Eta harako batean agertu zen Estatu Islamikoa, inoketetik dakiela zehazki nondi gaur zuzen, bat zuen esaten dute bertako talde arabiar txikiak zirela, armak lortu zituztenak eta etxatu zirenak bertako indar ezarri kontra. Baina kasualitatea da baita ere eraso egin zietela zuzen zuzenean kurduek zuzaten lurraldeei, ez? Kasu horretan Kobani egin gogoratuko zarete, orain dela 2014, ez? Udan nola izan zen. Eta kurduek hasieratikan salatzen zuten horren artean erabatera edo bestera Turkia zegoela, ez? Turkiako armak jasotzen zituztela, uda batean 2015ean gugomenen fiskalenago, Turkiak itxi zuen Siriarako mugak eta ioslariei ez zituzten irtetzen. Eta kurduek esaten zuten, Estatu Islamikoko borrokalariei bai uzten zietela muga igarotzen, zaurituta zeudenean Turkiako ospitaletan jasotzeko zerbitzua. Beraiek, hau, noski, dago inoki datzita, baina beraiek oso garbi, beraiek komentzituta daude horretaz. Eta egia da, gertatu direla, gauzaz, nahiko bitxi batzu, adibidez, Turkia horrein ari da saiatzen Siria iparraldeko erdiak kontrolatzen, ez? Eta honezko ere dauzka bi kontrolpean. Horietako bat, dago oso mugan, izena du Jaraguruz, edo jarreta, baina gokuan edizipaino bizkata dago. Jaraguruz, bertan zegoen Estatu Islamikoa, hartzeko kontrolpean,
Eta gulatetik bestera, Turkiak erabaki zuen horren aurka egin gozuela Turkiari. Kanpora begira, demora asko kostatu zitzaion Euskal Islamikoaren kontrako aliantza sartzen. Beti horrela zuen adierazten garri ikasitzen. Bueno, hor gelitzen zen, zelera ez bai, bai, sartuko nahiz aukanago, baina gara ez zuen denetan laguntzen, ez? Eta bitartean, nazioarteko aliantza, bai ikusten ari zen Estatu Islamikoa gauza oso atiskutsua bihurtzen ari zela, eta nazionak zitzaiola, ez hori izan zen Estatu Batuak adibidez, hasi zirenean, jauzkoen zen. Gero sartu dugara Estatu Batuak eta kurduen arteko harremanean. Jara gure esan zer gertatu zen, egun batean esan zen, bai, sartuko nahiz, eta laguntu dut Estatu Islamikoa desegiten. Sartu zen Jara Gulusera, hiri horretara. Eta berdako kurduek esaten dute, Jara Gulusen ez dela benetan gerrarik egon, Turkiaren eta Estatu Islamikoaren artean. Estatu Islamikoa deitzen ziren milizia armatu arabiar horiek, momentu batean uniforme aldatu zutela, eta esan zutela ez, orain gara, Turkiak babestutako milizia arabiarrak. Turkiaren argudioa zein da, iparralde horretan bizitirela turkmenak. Turkmenak dira etnia arabiar bat, Turkiara hitz egiten dutenak, kulturalki turkiarrak dira, eta Turkiaren argudioa Sirian sartzeko da, berak babestu egin behar dituela, nolabait bere herritarrak direlako. Eta horren, aitzakia horrekin, orain iritsi da momentu bat, non Turkiak soldaduak dauzkan Sirian. Eta hartzen ari da, gero eta lurzati handia, bai, Jara Gulusen egin zuen bezala, orain hor, Alba dago markatuta, Alba bere aurreko astean edo duela bi aste, sartu ziren Turkiako indarra. Soldaduak ez, bertako milizirekin batera, baina mazkero gero eta soldadu baina gurekena. Ez nahi du, kurduak eskatzen dituztela, lemoak eta etxile kurduak ez lemoak? Kurduak eraz, zebiltzen, bai, bere garean kurduak zebiltzen horiek hartu nahian, Estatu Islamikoa sartu zen, hori Estatu Islamikoa kontrolatzen zuen. Bai. Ez nahi du. Antzematen den, geltza da Estatu Islamikoaren zatia. Hau da gaur egun mutxora gara nola dagoen, baina Jara Gulus. Bueno, kontestetare askartzen. Hango zati gorri hori izan dute Jara Gulus dela, baina ezkero Turkiak dagoa kontrolean. Urdin argia da Turkiak kontrolatzen den zatia. Turkiari zer interesatzen zaio, horia. Turkiari zer interesatzen zaio, Alba ikusten duzuen, horrein itxi nahi du, eta gero arago dagoen beste herri bat. Zergatik, horrela, banatzen dituelako kurduan lurralde hori atena, ez? Egin du horrela zartean sartu. Hori da. Horain txe bertan, elburua hortan da. Azken aldean egon aldaketa bat Siriako gatazkan. Asi eran, taldeak bere izterakoan, ez? Nahiko garbi edo bere izizitekin alde batetik antzagoen Damasko, Siriako gobernua. Eta gura babesten zuten Errusia eta Iranek, eta haren kontra, ez dakit, bukbentzat egunkarian oso orokorki Siriako oposizioa zeitzen erioan hori, ez? Gauza oso lauso bat, zirela azkenean bertako milizia armatu oso desberdinak. Zaten zeuden, bai batzu, bertako jendea, altxatu zena Al-Asaden gobernuaren aurka, baina baita ere, horri batean, adibidez, jihadistak, ez, Al-Nusra frontearekin eta gari bateko Al-Qaedarekin lotutakoak. Hasieran ez dagoen oso garbi, denak sartzen genituen zaku berdinean, eta ziren Siriako oposizioa, bagenekien Turkiak babesten zituela, eta baita ere Golkoko gainerako estatuek, Saudi Arabiak eta horiek, baina ez genuen perizketa bere izketa handirik egiten. Eta horrez gain zauden kurduak. Gaur egun kurduak daude aliantza zabalago batean antolatuta, daude batetik beraien ingezgeak, ez gerrilak. Baina gero badaude bertako herri batzuk ere antolatu direnak eta armak hartu dituztenak eta zenatzen dituztenak. Eta gaur deitzen dira SDF, da Siriako Indar Demokratikoa, gero deitzen dira. Eta horiek dira batez ere zati horiak, ez? Kurdish forces jartzen du, baina beste erudatzen bera bat daude osatikak. Urte luzez, ematen zuen, Turkiaren helburu handien azela, Bashar al-Assad agintetik kentzea, ez? Ematen zuen, Turkiak esku hartzen zuela, beste urrutitik, baina esku hartzen zuela, Siriako gobernua erorra antzestiko. Duela, pare bat hilabete, Turkiak egin zuen akordio bat Errusiarekin.
Eta horren ondorioz daukate orain Errusiak Siriaren partez negoziatu zuen, ez? Eta iritsi dira akordio batera non elkarri ez dioten erasorik egingo. Eta Turkiak lehenengo aldiz iradoki du pres legokela irtenbide bat adosteko Bashar al-Assad mantenduta. Orain artea baldintza ez dela jartzen zuen edo bertzela, zintzula jarraitu, erregimen aldaketa behar zela. Eta orain desan aldiz iradoki zen ari da ez. Horrek zer petxarazten du. Behar bada Turkiaren helburua ez dela inesten Siriako gobernantzen zean, baizik eta nolabait esatea niri iparraldeko lurrak uzten izkira duzen bitartean egin zuen nahi duzuena ego aldean, ez? Bait, kurduen batasun hori eragozte aldera, sartu zela, gatazka horretan. Gaur egun egoera zein da, Estatu Islamikoa gero eta ahulagoa dela, ematen du ere gero eta babes gutxiago daukala kanpotik, eta hasi da, hasi da indarra galtzen Turkiak ere interesa galdu du erritmo antzekoan, ez? Eta iparraldeko horretan. Eta bitartean ere gainerako gorriek ustean duzu da Siriako gobernuak kontrolpean daukana Siriako gobernuaren kontrola ere handitzen joan zen emanatekin. Gaur egun gatazka nagusia jada ez dago Siriako egoaldean, edo hiri nagusietan, ez? Hau dena esertu bat horretan dago ez da jena asko bizitza. Eta gaur egun Estatu Islamikoari gero eta hiri gutxiago ditzen zaizkio, eta gatazka nagusia dago kurduen inguruko lurraldeetan. Aztu zaita aipatzea behar bada Estatu Batuek hor ze rol jokatu duten. Estatu Batuak izan dira bakarrak alderdi horretatikan iparraldean Estatu Islamikoaren aurkako aliantza sartu zenean kurduei babesa edo kurduekin batera jardun dutenak. Ez dizkiate armak eman zuzenean, baina bai bombardaketekin eta dexente lagundu diete Estatu Islamikoaren aurka egiten, azkenean kurduek esaten zuten, gu gara gerrilla bat, jende asko daukagu, baina ez da inbeste. Ez dauzkagu puntako eta zare fusilosoztarrak ikusi duzu argazkian, badira gara sobietan batasuneko fosilak dira. Eta esaten zuten ez dugu Estatu Islamikoaren kontrain, Estatu Islamikoak puntakoak nago uzkar. Horretik anorritzeko dagoena nondik etorri diren. Eta alderdi hortatik esaten zuten, bai, ideologikoki ez bat, Estatu Batuek lurraldeak gombardatzea, ez, printzipioz noski ez zaigu ondo egin, baina praktikan egia da asko lagundu dietela, ez, entzu horretan. Arazoa zein da, azkeneko akordio honekin, Turkiak eta Errusiak egin dutena, Estatu Batuak ez duen tartean. Eta, bakit nabri irakurri joan Twitterren, ez, hau da, hamarkadan behin gertatzen den momentu hori, non kurduak aztertuta gelditzen diren, ez, akordio guzti horietatik. Nik uste, zaila da ulertzen, baina beharra da erresagoa da, ulertzen bali malagu Siria kanpotik kontrolatuta dagoen gerra bat ez dela, ez? Nolabait, kanpoko eragileek bertako taldeak erabiltzen dituzte Siria beraien mesedetan moldatzeko edo, ez? Eta bertako herriek, eta Iraken ere berdina gertatu zen bere garaian, bertako herriek oso gutxi daukaten zentzu horretan. Eta bertatik sortzen diren iniziatiba gutxi horiek mundu guztiari trabean ditzen diote zentzu horretan, eta denak saiatzen dira desegiten. Alde horretatik, kandidat kurduak ere ekialde hurbilaren giltza, nolabait daudelako leku guztietan, eta leku guztietan daude bertan agintean daudenen traban. Leku guztietatik, segurena saiatuko dira beraiek botatzen, ez badira aliatzen benetan boterea dutenekin. Hori gertatu zen Iraken, Irakeko kurdu haiekin, baina adibidez PKK baukatu egiten ditu era horretako aliantzak, ez? Aliantzak taktikoak izan daitezke, ez estrategikoak inoiz. Eta logika horren arabera funtzionatzen dute. Eta gero, berak behar dago bat esplikatuko dizue Turkia oraintxe bertan ez dela ari bakarrikan gerra egiten Sirian, eta baita ere barruko gerra bat ikurruen aurka duela bi urtetatik, ez 2015-tik bombardatzen ari da. Baina nik uste dut, orduan behar badat egosentu garrila erakutsiko dizkizu eta bazi datu gara da egin duenak eta esplikatuko dizue pixka. Ba, hauek dira, lehen azaldu izan, Kandil mendietan zeuden neska batzuk, han entrenatzen, ari zirenak. Hau zen iluntzeko hausnarketa saioa, ez dagunean zehar entrenamentuak, gauzak, kanpalekoak nola prestatu horrelako gauzak, eta bukaeran elkartzen ziren,
Eta gozu berri bat ez edo, eguna zen moz joan zitzaien komentatzera, idazteran. Hau zen neska gazte bat, lehen Kobani esan dizuet, baina behar badak gogoratzen zarete baita ere Sinjar mendiaren inguruan egon zela antzeko zerbait. Bertan jezidiak bizi dira eta dago Iraken menpeko lurraldean. Bertara, Estatu Islamikoa sartu zen, sarraskia egin zuen, suposatzen zen defendatu behar zutela Peshmergaik, direla bertako polizia ofiziala edo, Estatu Islamikoa iritsi zen momentuan Peshmergaik ospa egin zuten Sinjarretik eta utzi zuten gizarte zibila bakarrik eta armari gabe. Estatu Islamikoa sartu zen sarraskia egitera, jende pila batek ies egin zuen, eta horietako asko, orain, dira itzuli irira, ingurunera itzuli dira, baina gazte asko harrezkero antolatu dira eta antolatu dituzte autodefentsa unitate batzuk. Besteak beste mendira joan dira, han jaso dute entrenamentua eta gaur egun Sinjar neurri handi batean kontrolatzen du PKK-ak ideologikoekin, nolabait esateko, bertako jendea da hori kontrolatzen duena, baina jaso du formakuntza PKK-atik. Esaten dena Sinjar teknikoki ez dela, ez dagoela Kurdistango eskualde autonomo horretan, dago horretatik kanpo. Baina daude gune batzuk konstituzioan idatzita dagoena noizbait sartu daitezkela Kurdistango eskualde autonoma Baliñeta referendumat egiten baldin badute. Sinjar da horietako. Zarmena da, hiri horietan barruan ordena mantentzeaz eta nolai polizia lana egiteaz arduratzen dira Peshmergak, polizia kurduak. Kanpotik defendatzeaz Irakeko armada prinzipioz. Hori estatus lehenko sartu baino lehenago. Hiri horietako batzuetan, kasu honetan Sinjarren, Mosulen nadie frontatu zen bezala, Mosul da orain oraintxe bertan erasotea, bueno, askatzen ari diren, beste hiri horietako bat, Sinjarren gertatu zena izan zen, berak esaten du, Irakeko armadak ospa egin zuen, zigituen, eta gainera arma guzti egin zituzten, eta orduan Estatu Islamiko gertatu zituzten, eta Peshmergak banatuta galdetu ziren. Zuen batzu, bai joan ziren, eta esaten du, negarrez joan ziren korrika, eta beste batzu bertan galdetu ziren, eta bertan hil ziren. Eta berak esaten duena da, azkenean, saiatzen dela, bertako alderdi bakoitza bere bertsioa ematen, ez? Eta esatea, denek ospa egin zutela dela pixkat PKK-ak, sustatu duen diskurtsoa, ez? Esaten du denek ez zutela alde egin eta batzuk angelitu zirela. Bai, arazei, egitzen du. Egia da, dena den, guri gazte dexente tokatu zitzaizkigula, ba, neska honen modukoak, ama bost, ama segin dute, baina gehiago zituzten izango. Desegindakoak bere egin herriak erasotu zituztelako, ez? Eta sentitu zutelako, benetan defendatuko aukerarik ez zutela izan. Eta da, Peshmerga bat zuen bai, baina benetan ez dela nio joan. Eta gau, antolatu ez dira, berek? Hori da, gaur egun, gune horietako batzutan, Sinjarren, dago horlako bertako gerrilla bat sortu da. Neurri handi batean, ba, mendian entrenatutakoak, PKK-ak entrenatutakoak, biztan da, eta ondorioz beraien proiektu ideologikoarekin, eta alderdi horretatik leporatzen dira, eta Turkiak adiaz askotan kritika egiten du. Sinjar orain PKK kontrolatzen du, hori izan nahi du. Baina ez da PKK dagoela, bertan behar badago dira soat gerrilari batzu. Baina da nagusiki bertako jendeak erasoa sufritu eta gero mendira jozuela, esatera hori nolatzen da zinik hasiko dugu gure gula. Mendieto tentariko ikastara hori maten dituzte izkuntza ikastara baita ere, eta gizarte zibilako jendea igotzen da, eta gurein erabutsiko dituzte. Hau da, bueno, zibil bat, han kandil mendietan zibilak dituzte, eta nolabaiteko babesa ere ematen diete gerrilari bazpie egitura gauzetan, janarietan, askotan. Eta nola bizi dira zibil horiek mendi horietan? Ba, pentsatzen dut Irakeko mendi gehienetan ez gala oso oinarrizko gauzekin, orokorrean ba, nekazaritzatik, abeltzaintza, pixka bat egiten dute, baina harri eba da, bai. Bai, nirekin jartzen laguna bere gurasoak hartzainak dira eta bere amonak jakin nahi zuenea Kurdistanen ardirik bat ez den hori zen bere kezka nagusia bai, eta jakin zuenean bai ez zera baki zuen leku normala zela eta bai, zela hau adibidez,
Danaiko kasu berezia, hau da errefuxiatu gune bat. Izena du Mahmur, eta dago Kurdistango eskualde autonomotik kanpo, Iraken menpeko lurretan. Hemen bizi dira nagusiki Turkiatik iesan joan dako kurduak. Laurogeita hamarreko hamarkadan joan ziren, azarpenetik iesi, eta hau kontrolatzen duera bat PKK-ak, eta bueno, egin duena da, pixkat herria antolatu bere ideologiaren arabera. Eta guan izan ginen, eta ia da, ez duela ematen errefuxiatu gune bat, ez dakit gontzareteren joiz batean, adiz Palestinan, edo... Nire iruditena beti izan da errefuxiatu gunean direla oso leku, nola esan, ba, ez dela ezer aldatzen, ez? Horrelako leku geldiak dira. Bertako jendea han bizi da, baina inolako proiekturik ez da sortzen, nolabait daude egonean, bai, bai hori da, etxera itzulteko zain, baina batzutan urteak eta urteak jakinik ez direla itzuliko, ez? Hau badak eta segurenik ez direla itzuliko. Baina herriak nola funtzionatzen duen, bueno, antolatu dira, adibidez, hau da, emakumeentzako jabetze eskola bat zeukaten, eta bertan ba genero berdintasuneko gaiak lantzen zituzten, bestelakoak ere bai. Eskazek, leku guztietan dago bueno, apuren aipamena da, Otxalanen aipamena da. Bai, beraien idolo eta referente bueno, nagusia, leku guztietan dago. Bai, horrek honek esan nahi du apo liderra aske, esan berako bat esplikatu du baina eta zadiak esan nahi du askatasuna, askea, askatasunari. Berak esan duena da, ez aiziola gustatzen horrelako leloak, goraitatzen dutelako pertsona bat, herrialde osoarentzat eta... Jainko bat. Bai, hori da, ditikidazten dutelako. Egia da, berai hitz egiten duzunean, badagoela miresmen oso handi eta kanpotik ulertzen zaila den bat, egia esan. Guri asko kostatu zitzaigun ulertzea bat ez ere agerrilan, ez? Eta horrela, esatzen duzu, jo, horren pentsamendu iraultzailea, ez? Eta gainera defendatzen duzu, oinarritik antolatu bat ez darela, konfederalismo demokratikoak, beraien proposatzen duten sistema politikoak, atzean ideia hori dauka. Eta gugaldatzen genien, baina nola, gero, nola zaudete horren itxuez genien esaten, ez? Baina nola miresten duzen beste pertsona bakar bat, gero, kolektiboan antolatzen zarete, eta dena dela. Eta beraien bete esaten ziguten, bueno, eki alde urbila horrela da, eta hemen dena fikzionatu du lider bezala, berak esan du, berak Kurdistanen jaio zela, baina hazi Istanbulen egin zela. Baina bai hazi zela ingurune oso kurdu batean, eta bere lagun eta senide guztiak kurduak zirela, eta erakundearekiko gainera oso gertu eta oso implikatuak. Berak txikia zenean, manifestazioetara eta joaten zenean, gehien entzuten zuen leloa beti zela gora apo liderra. Bere ustea da, alde bat ditekan irutzen zaila jaiak profeta bat daukala, Otxalan. Eragiten du Saguruenik baitera Otxalan preso dagoela, 1989-tik. Eta bera, espetxean sartu zenean, berak aldatu zuen nolabait bere pentsaera. Horain daukaten proposamen politiko hori, konfederalismo demokratikoarena hori hortik handator. Etxalanek bere buru barruan egin zuelako aldaketa hori lehenago independentziaren alde, ez? Dero bezagutzen dugun bezala aldarrikatzen zutenean. Eta berak uste du hori ez dela bere sortutako gauza bat, ezik eta Turkiak behartu ziola aldatzera. Itzalegiko du pixkat, KZK, den inguruan KZK da, PKK-ren ideologiaren inguruan, barrene dauden alderdi, mugimendu nagusiak, biltzen dituen egitura zabalagoa da. Otxalan, bai, ikarrateko kurduan. Hori da.
bere izan zen lehenengotarikoa 1918an Ankarako Unibertsitatean zauden ikasle kurdu batzuek sortu zuten alderdia. Zauden sortu zuten alderdi bezala eta ezten hasieratik berria lanperan dago joan eta 1989an atxilotu zuten Kenian, Nairobi, Turkiako zerbitzu sekretuek. Atxilotu zutenean orduan oraindik legezkoa zen jendea urkatzea Turkian, eta hori saihesteko Puntxalanek epailearen aurrean deklaratu omen zuen prest zegoela Turkiako estatuaren mesedetan edo behintzat bere kontra ez jarduteko. Orduan, demoraldi batez gelditu egin zen gerra, gerrilaren aldetik, estatuaren aurka. Turkia. Eta orduan, Kaztekak, egitura zabalago horrek, egin zuen mitin handi bat. Elkarretaratze horretatikan, atera zuten ondorioa izan zen Kurdistan independentearen ideiari uko egitea eta konfederalismo demokratikoari heltzea, ideia sozialistago baten ildoki. Autogestio. Bai. Bueno, esplikatu behar dena da, konfederalismo demokratikoaren ideia honen atzean ez dela bakarrekan Kurdistan demokratiko konfederal bat, baizik eta beraiek ikusten dute ekialde osoarentzako proposamen bezala. Esaten dute posible da osatzea Turkia konfederal demokratiko bat. Adibidez, bain Sirian hori da proposatzen dutena, esaten dute ez dut dugu Siriako estatutik aparte bizi behar. Gu bizi gaitezke Siriako estatuaren barruan, baina eta Siriako estatuak gainerako lurraldeak ere funtzionatzen badu da autonomoki konfederalismo nolabait muturreko batean, ez? Lotura minimoarekin eta horrela inguruko estatu guztietan. Eta orduan berak esplikatu dena izan da, erabaki hori hartu zenean, gerrillari batzuk ez duela horrekin ados, eta esaten zutela, nik ez dut borrokatuko Turkia demokratiko baten alde, nik Kurdistan independente baten alde borrokatuko dut, eta pitu. Ja, berak esan duena, gerrilla banatu zela, gara hartan, eta haietako asko ez duela pozik, norabide berriarekin entorri zirela Europara. Bai, bate. Eta Europara etorri ziren gerrillari horietako bat zela Sakine Janziz, zela PKKaren sorrera garaiko bi emakumeetako bat eta gogoratu zarete 2011ko urtarrilean Parisen ona zituzten hiru emakume kurdo, haietako bat zen bera. Turkiako zerbitzu sekretuek hil zutela esaten du eta bere ustez hil zutela nahi zutelako moztu nolabait pentsamendu independente eta independentista hori, ez, jarraitzen zuen egin. Pardon, berak esaten duen, nolabait, Turkiak erabiltzen duela, Ocalan trampa bezala badakielako kurduek orokorrean maite dutela Ocalan eta maite dutela PKK. Horregatik esaten du orain Turkia bidela inoiz baino gogorrago kurduen aurka, bai Turkiaren barruan, nolabait mugimendu nazional hauek zapaldu nahi dituelako, eta horregatik inbaditu duelako baita ere Siria ez duelako nahi bere mugan lurralde kurdu gehiago, irakeko ez baina. Zerak esaten du, Sirian sortzen ari den lurralde kurdu hori asko zarri eskutsuago dela Turkiaren zat, alde batetik PKK dagoelako bertan, baina baita ere arrazoi kultural baten gati. Eta berak esaten du, kurdu eraz daude bi dialekto oso desberdinak direnak, eta bat Irakeko Kurdistanen hitz egiten da, eta bestea Sirian eta Turkian. Horrek esan nahi du, Siria eta Turkiako kurduen artean asko batasun handiagoa dagoela, asko zantzekoagoak dira eta hurbilago sentitzen dira, eta aldiz, Irakekoak sentitzen dituzte askoz urrutiago ez dela, askotan ez dute zer jakin nahi beraiekin, eta horregatik Turkiari ez zaio baina diskutsua iruditzen Iraken egotea lurralde kurdu bat, baina Sirian bai. Galdetu diot, ea iruditzen zaion, iparraldeko kurduak, Turkiakoak, sentitzen direla boteretsuago ikusita Sirian ere lurralde kurdu hori ezartzen ari direla, eta behar esan du baietz, eta gainera ikusten dela lurralde siriar horietan bizitzen jartzen ari diren kurdu asko direla iparraldetik handatuzenak. Esan dela da, Siriako jendearen, Siriako kurduen ideologia eta aktibazio hori dutela berria. PKK bere garaian entrenatu zenean Libanon eta Sirian, eta Ocalan ere Sirian egon zen denboran ordua, garai hartan, gizarte zibilan, formakuntza handia eman zuten eta zuten du, ba, horrelako hitzaldiak eta ideologiaren ingurukoak eta ba oso askotan egiten ziren 80ko hamarkadan.
ba, jendeatik hasi zuen antolatzen bere kabuz, eta gerra lehertu zenean izan ziren lehenbizikoak reakzionatzen, bazekitelako nola antolatu. Esan du, nahiko tristea dela, baina Siriako gobernuak ere erabilizula bera garaian tekaka Turkiaren aurka egiteko. Hori bukatu zela momentu batean, ikusi zuenean, Turkia Zuperen zarmeatxo handia gehiago dutzen ari zela eta presio egin zion, eta orduan PKK-ak eta Otxonaren kostaren gara izan zuten Siriatik, eta orduan jarri ziren Iraken, ez? Baina tarte guzti horretan, Siriako kurduek demora izan zutela, gauza guztia botaz izoniteko eta formatzeko. Eta esaten du dela, puzle bat ez dela, ez? Kurduen historia. Lehenbizi Sirian erabiltzen dituzte beraiek, baina beraiek ere baliatzen dute aukera hori bertan jendeari ba, formakuntza emateko, gero botatzen dituzte Irakera, baina han baliatzen dute gerra osteko horrelako bake goera bat dagoela eta bertan entrenatzen dituzte beraien miliziak. Oraintxe adibidez Turkia ari da erdi kurduak Turkian iparraldean bombardatzen eta 90ko hamarkadan ere egin zuen eta orduan milioika kurdu Europara etorri ziren. Europan zer egin dute, diaspora antolatu dute, eta gaur egun kurduen mugimenduen zati handi bat, Europan da oinarria ez. Alemanian bizi dira, esan duk, 600.000 edo direla, eta estatu frantsesean ere asko bizi dira, ez da dira beraien. Eta lotura gaute beti hango mugimenduekin? Bai, handia, eta beraien zat, da, helduleku oso garrantzitsua hemen Europan. Erraiten alde dutuzu, populakuntza zumat diren, kurduak, eta nola zertikatua diren, Turkian, Sirian eta... Hari da, esaten, alde batetik ez dago ladatu zehatzik, eta gainera azkaia dela, kurduak ere banatuta dulako, bueno, dira, dialektoak, baina baita ere nola baita aldeak edo. Gertatzen dena da, Turkian asimilazio prozesu bat egon zela, eta kurdu asko bere inguruan zutela kurduzat. Esaten dute, direla zazakiak, nahiz eta hori kurduen joera bat izan, beraien esaten dute ez gorlako gara, ero zela turko ez dela ez, identifikatzen dira. Bera esaten du, kurdu bera iztunak, 15 milioi edo izango dira Turkian, baina zenbatzen badituzu baita ere hizkuntza itzagin gabe beraien burua identifikatzen duten akurdu bezala. Eta baita ere ez dazaki horiek asimilatuak direnak, 25 milioi arte igo daitezke. 2011 arte Sirian gutxo gora bera 3 milioi kurdu ziren, baina horietatik 1 milioi batek arrezkero ies egin du. Barruko gatazken gatik, kurduen arteko gatazken gatik, baina baita ere gerra ies. Iranen, esaten du dodo alde bat ezkan Irango Kurdistan dena, ez, ofizialki, historikoki izan dena, 10-12 milioi edo izango direla, eta gero Iran iparraldean badagoela belako komunitate txiki bat, bere garaien Otomandar Imperiotikan bota zituztenak, eta bertan ez darri zirenak, ez da, eta Kurdistan historikoa gainean bizi dira, eta beste pare bat milioi edo izango direla. Eta Irakeko zatian, 5-6 milioi. Zenduena da, diasporan, Europako ezagutzen dugu, baina Sovietbatasun garaian ere, egon zela nahiko diaspora handia, Kazajstan aldera, eta hango hiri nagusitako batean, Almatin, daudela 150.000 kurdu baita ere. Hor zegoen zati bat ditzen zitzaiona, Kurdistan gorria, Sovietbatasunaren garaia batik, baina hor, Armeniak eta Azerbaijanek independentzia lortu zutenean, bertatik amekatu zituztela, eta horiek bizi direla orain banatuta edo batean, edo bestean, edo bestela Georgian. Ez dago laukerarik diasporan izaera kurdu aitortzeko azkenean Alemanian da dela representatuta Turkia da zela, Nigeria da zela. Hortaz eta galtzera ira mitzaldiaren azken partera, ez da bukaera, bera zagit, beste perspektiba gero dutatu zen ditu, zer ikus entzatzen alde bihurtu dela afera, edo egitzen mitzatzen da izin dutan beste azken parte bat, edo... Bueno, aurrera behirako... Esaten dut, gerrak aukera bat eskaini diela kurduei nazioartearen aitorpena jasotzeko ikusi dutelako Sirian eta Iraken estatu islamikoaren kontra beraiek egin dutela borroka eta horrek aitorpena ekarri dutela. Berak esaten dut, berak uste duela Irakeko Kurdistan aurki bihurtuko dela erabat independentea, honezkero ja 50 baxa da horrelako bertan. Arrindamauten bitzuruko herrialdetakoak.
Egia da, Irakeko gainerako lurraldeekin alderatuta gure izan dela seguruena, zentu horretan, eta ekonomikoki hoberen funtzionatzen duena baita ere. Bai, baina petrolioa ez dute beraien kontrolatzen. Petrolioa dago zentralizatuta bakarrik. Baina inguruan bai, baina horretaz gain produkzio ekonomikoa handia daukate bestela ere, ez dute bakarrik handena petrolioan fokalizatzen. Enpresa asko, estatu batuetako enpresa asko erean daude, eta ia da, nire, gainerako, pixka bat atera ginen Irakera, ez dut ikusi Irakeko gainerakoa, baina uste dut beste mundua. Ustelkeria ere, bada. Baita ere, Irakeko gobernua, eta gainera oso gobernua gura, daukana babesa hundirik gitarren artean, eta eta Kurdistangoa temporatzen dira teneko sektari bat izatea, baina dauka bere egiturak usutzen dut ezkara egitea eta da bat ere hauzko horra zen zuen. Zer dut, bera iazko udan egon zela Irakeko Kurdistanen eta ikusituela hango gazte bat ez erango jendeak ez duela Arabia rezit egiten jada, kurdu eraz bakarrik, gazteek ere bai, eta Irakeko turistak sartu nahi zutenean behar zutela gisa edo baimean berezi bat, eta hori oso bitxia iruditzen zaiola. Behar da, esan genuke, aurrera begira Turkiara egon darko genukela nahiko bati. Turkian gainera oraintxe gobernua dago sistema presidenzialista bat ez dara nahi du, horrek boterea emango lioke Erdogan presidenteari 2008-2009 arte agintean jarraitzeko eta gainera agintean konzentratuko luke presidentearen figuran, ez? Eta enego ministro, parlamentuari eta indarrak eduko lioke. Referendum hori da orain apirilean, ez dut egin gutera, udaberrian. Eta garrantzitsua da, ze 2015-etik ona, Turkiak abiatu duelako intimidazio kanpaina bat Kurdistanen aurka. Hor gertatu zen, hauteskundeak ziren, baina gu gonden, justu Iraken, itzuli ginen egunean, Irakeko mendietan gonden, eta itzuli ginen hauteskunde egunean bertan. Eta hurrengo egunean, egun horretan gertatu zen Erdoganek galdu zuela gehiengo osoa parlamentuan eta galdu zuen alderdi kurdua sartu zelako parlamentuan. Turkiak dauka munduko langa handiena parlamentuan sartzeko. Lortu behar dituzu boten eguneko 10. Bestela ez dara sartzen, horrek esan nahi du. Boten eguneko 9 lortzen badituzu, herritarren eguneko 9ren botak ez dutela zentenako balio. Kurduak ez ziren inoiz ausartu alderdi bezala aurkeztera, beti independente bezala aurkezten ziren eta gero elkartzen ziren. 2015-ean lehenbiziko aldiz alderdia sortu zuten eta lortu zuten sartzea eguneko 13-rekin edo horrelako zerbait. Ondorioz, Erdoganek zordura arte gertatzen zen eskualde batean, ez da zine sartzen, ez zinelako eguneko 10-rera iristen, eserleku hori joaten zen alderdi, edarren alderdi bozkatuena gehienetan izatzen zela AKP, ez? Erdoganek hori da. Zodan horrek esan daiteke kurduen erruz, ez zuela gehiengo osoa lortu. Eta orduan hasi zen bombardaketa eta intimidazio kanpaina hori, ez zuen akordiorik egin beste alderdi bat bakar batekin ere, eta berriro hauteskundetara deitu zuen. Eta bigarrengo hartan gehiengoa eskuratu zuen, kurduak ere sartu zira, baina gehiengoa nahikoa lortu zuen. Behar zuen, babes handiagoa bere erreforma aurrera eramateko, gehiengo osoa izan balu, erreforma bere kagut bultzatuko zuen. Ez zeukanez, babesa bilatu behar izan zuen, eta orain erreferendun batera deitu behar du. Baina pixka hori da aspalditikan buruan daukana eta horrengo hilabetetan lortzen segituko dena. Eta horri traga egiten diona, segurna, haren aurka joko du. Baina ez da bakarrik Sirian gertatzen ari dena, baizik eta baita ere Turkiako gobernuak oraintxe bertan bere boterea ziurtatzeko daraman kanpaina horrek ere asko eragingo du Kurdistanen ikusten dut. Eta horri begira egoteko nire dela. Horrekin zapartaraziko du Turkia. Turkiako estatua, putzketan jarriko du. Gartikaren biretik, otara buruzak. Goizet horrean, beste inguru hori dena desestabilizatua den bezala, hua bera estapitok ediekila, gauza bera egiten ari da bere eta. Bera, nazade ginena bezala, eta hasten ari da. Bertatzen dena da, babes handia daukala, Turkiako gizarte zibilean daude aurre iritzi oso oso sakonak kurduen aurka. Guk lehenengo bidaia ginen genuen, bidaiari bezala,
duen hegazkin bat Istanbulera hartu eta gure helburua zen Iranera iristea eta Iran goitik bera zeharkatu. Eta zenbat eta ekialdera gojoan jendeak beti eskoak burura eramaten zituen, ez Istanbulen esaten genuen. Bai, gero Kurdistanera guaztan, no? Ez oazte Kurdistanera. Mendiko turkoen izan dute, ez? Gainera hitz egiten dute oso gaizki hori egitaz. Mendiko turkoen gana hori oso arriskutsua da, ez dakizten, eta esaten genuen, ah, ze arriskutsua dena, eskietzen ez da. Kurdistanera iritsi ginen eta ez gero Iranera guaz, eta oa, nola joan zarete Iranera, eta demora guztian hori ez, eta segurenik Iranen esan bat ima genuke, Afganistan eragindazten eta berdina esango ziguten, ez? Aldameneko ari buruz, beti iritzi hori, baina dira da, Turkiako bizartean kurdua ez dago empatiarik. Adiez, kurduak sortu zutenean alderdi hori, hauteskundetara aurkezteko alderdi hori entzen bakarrik kurduena. Izena zuen herrien alderdi demokratikoa. Eta bere kurduak hori da, HDP. Eta helburua zen, inguruko, helburua zen behitera Turkiako ezkerpidarrak sartzea. Etzen inor sartu, zion inorrek boto eman, Istanbulgo auzo batzuetan, auzo kurduetan hartu zituzten boto batzuk. Baina horrek erakusten du, turkiarrek orokorrean, nahiz eta oso ezkerpidarrak aurrera goiak eta sensibilizatuak izan, ez zitutela kurduekin. Alde horretatik kan, seguruena bere gudu hankaz gora jarriko du, lehenago edo berantzuago Erdoganek, baina kostako da pixka bat egin guztiak. Kurduek pagatuko dute artean. Kurduek pagatuko dute artean. Kurduek dut, bai, bai, bai. Asko dira baita ere, eh? Lehen gerla honboa, nahi zinean, estuago. Atatuta. Ez. Berzaiko hartuetan, berzian, kurdo estado bat egin. Amen. Tartofia egitzen. Gaur hori zinean gerla. Pariz galeraika. Ya da. Eta leku guztietan daudela Turkiako soldaduak, gainera oso forma txarrekin, burlan eta baitari intimitatzen, eta oraintxe nazkagarria dela. Zer muga? Bera, esan du, hori zaiena dago lan muga, eta bihar bat dela Ipar Kurdistan goi diburua, kurduraz amet. Eta Turkiako herritarrak direnei ere ez dira guztien beste jagabe pasatzen, eta denek asmatu behar dituztela ikuinak, justifikatzeko mugara doazela, ezin dutela esan, horrein galdezen dintela zer egiten duzuen ben, eta ezin dela esan ez, nire herri aldea da, muga ikustera, no? Eta kazki bat ateratzera. Habe, lagun batek asmatu behar izan zuela, ba, ezkontza bat eratzen joa da, bertara. Bai, neurri batean, bai, eta herri bat herri borrokalarienak eta resistentzia gehien antolatu dutenak, egon dira, oraindik batzuk, Setiopean ezin dela sartu eta ezin dela erten. Eta batzuetan iristen dira bueno, torturen berri eta bai, hau da balik anerri. Jendeak behote etxen egon, zerratu egin eta batzuetan dago gozak. Eta ez dago komunikazio biderik, ordan komunikabidea beren dira komunikazio bideak, komunikazio bideak, Herri horietan bai, herri horietan neurriazia oso batean. Eta gero, Turkiak azkeneko hilabetetan abiatu du, gogoratzen zarete, estatu kolpe saiakera bat, egotzela, ez zela oso garri gelditu izan. Arrezkeroztikan, Turkiak abiatu du alako garbiketa kanpaina bat, oposizioko alderdien aurka, komunikabidean aurka, baita ere asko, funtzionario eta langile publikoan aurka, eta bide horretan komunikabide azkenean kazetari asko isilarazi dituzte eta eta hori sumatu da, hemendik guk askotan lan egiten dugu hango komunikabideekin, eta ia da, asko zailagoa dela. Internet? Momentu zailenetan, dagoenean gatazka benetan, orduan moztu izan dute, baita. Baina orokorrean jarraitzen du. Galdera simplea, egoera komplikate horretan. Azkenean zer gara idu bere burua jenditzia kurdoa.
Zer nahi du? Espaini bada zuntza bera, espaini bada bera egialde bera, espaini bada. Zerak esaten du, bere bizitza nahiko berezi izan dela, zentzu horretan, bere lehen bizi izan zelako auzo turkiar batean, eta gero joan zirelako auzo kurdu batera. Baina bere etxean, beti hitz egiten zela politikaz, eta etxean ikusten ziren albisteak, beti zirela albisten kurdua. Bera, bera azten ari zenean, txikia zenean, esaten diskurtsua zen edo, ez zegoela arrazakeriari, ez zegoela bazterketari, baina gero berak egunerokoan sumatzen zuela, ez? Eskolan behin joan zitzaizkiola bi aur turkiara, ez? Eta zu zer zara turkiara edo kurdua, ez? Eta bera berantzen zuela, ba, kurdua naiz, ez? Zer, seguro ez naizela turkiarra, baina beretan ez zekiela ze esan nahi zuen gauza bat edo beste izatea. Eta esaten du, Turkian oraindik dadula maila horretan, oraindik ari dirala ez da behidatzen ea kurduak existitzen diren edo ez diren existitzen. Azkena, dara buka? Antri haute gogoa kurdera batua egitea. Berak esaten du, bera ez dela aldekoa, bera aberastasuna defendatzen duela, eta esaten duela hizkuntza erabiltzeko egoerak eskaini behar dizula, orduan, esaten du, Irakeko Kurdistanera joango baniz, ikasiko nuke hango dialektoa, ba, hizkuntza hartan idazten dutelako, erabideak hor da dutelako. Azkenean gauzera gaitzaren, bisitatuna 2012an Ipar Kurdistanen kurduraz ameteratzen duten egunkari bat. Maritzen, ba, bueno, ba, eskat ikusteko ez, esplikatera baita ere, behira guke zaitasunak izaten ditugu askotan, ba, euskera, bueno, ba, euskal dien arteko horreka, euskera batuan egiten dugu, baina gero saiatzen gara ere tokiko euskera, bueno, alikaren xertatzen. Eta bereiek esaten ziguten zaitasun oso handia zeuzkatela, proiektu nazional bat egiteko, esaten zuten, ez bakarrikan dialektoa, idazkera ere bai, Irakeko Kurdistanen arabiarra egiten dute, eta iparraldean latinoa. Eta orduan hori, nik uste dut, beste kurdu bat entzatzeko bai dela zailtasuna. Berak esaten du, hori bai nahiko lukela aldatzea idazkera, Iraken hori, adidez Sirian orain aldatzen ari dela, Sirian orain arte arabiarrez idazten zutela kurduera, eta orain ari direla aldatzen, alfabeto latindatzen. Baiteke gau guzikoa, eta eskibia da bukan, ez da finire, eskibia da. Otan utziko dugu, gau, zera eskapak, zaita datekoa, jatekoa, eta kresa nipi bat esetan, zelarien apresan doia, eskatuko dugu samara, eskatzen dugu Mikel ere, zutena dintza, eskatzen dugu beso, eta batzen dugu ere, bidean, jatzen.